guztioi, Kutxinsoak taldea gara. Hortizu, Mirantzu Tolosa, Nerea Rodríguez, eta Nerea Asko, eta Nerea Garrinek osatzen duguna, eta guk Iaren osatzen dugu. Bueno, lehenik eta behin, marratu nahi gau genuke, dut proiektu honen baizan nuenean, helburu jakin bat jarri genuela. Zena, azkenean pertsonarik lagungarria eta haren egunerokoan erabilgarria egingo zaion zerbait sortzea.